Andra Mari eguna da, Gernika Lumoko Andra Mari eta San Roke jaien barne, eguna handia eta berezia benetan. Urteroko ohiturari jarraituz, goizeko 11etan Dianak emoten deutzo hasikerea Andra Mari egunari. 12:30 mesa nagusia izaten da Andra Maria elizan. Eskola Kristo musika elkarteak abestuta. Eta horren ostean, Elai Alai taldearen eskutik, erregelak eta ostean kopaua.
Andra Mari eguneko arratzaldea da, abuztuaren 15. Euskal Inertzia Kirol Alkartearen eskutik, Goitibera txapelketa handia ikusiko dugu, Lumotik hasi eta erdiguneraino. Echalo, dame, sobre. Claro, para problemas, pero a ver, atención, matemática. Focus, cuidados, a ver, focus. Arriba, cuidado. Oso ondo. Hango beste batzu. Oiezko taberna. Beste batzuk, dekie, kuentie kotxe batena, suspensioa dekie. Eta gero beste batzuk trapezioak, suspensioa independienteak bekotxe alde batean. Zer diferentzi marketan deu? Abien handize ikusi zuen bat eje rigidakona, harin pasera, boti emonde, da karo, rebote dutzen da eje rigida. Hana ikuste zuen moduen, suspensioa deko, eta hori aterrizak eta ezina askoz bezua gaue eta askoz bezua gaue. Hor bat denien, fondo handizera zekin bide. Xamera aukera bideko zuen. Harin pasatu zen, bota handizen batezu. Baina, klaro, hori beko horien, hain zauzena, kendu itxezu, distantzizen frenetako. Ze, klaro, hain nien errudak ez da de frenetak. Behien egon bizu frenetako. Claro, ari zoaz, bai horren arrisku ekozu zuzen joati. Bat horrezte da. Oso ondo. Tuizu ez da, honek suspensiako gortxo hue, salto emon deu, ondo rekupere deu. Ero, claro, aldozu, frene asko bat denien, eta gero kurbien, eldira, Jesu, zuka aukeratu bizu, hor termino mediatu bebide. Punto ahi, hori ondo ditzen deuenak, horrek segitzen deu depora. Bat horrezte bat. Oso ondo! Bat horrezte bat. Opa! Ez ditzen bat izan. A ver. Ufa! Pues el desorden eta gauzuen erentanagotik oso ondo! Oso ondo! Oso ondo! Estás bien, ikuste oso, Aunque Kamiganien eta Juan, kaskoa jarritxe obligauz. Aparte. Ba, bueno, hori, esan deuena, egi apurtiako, eta ganera amene tornilloaz. Amengo tornilloaz egitotzazu. Claro, pizuegaz. Hame sartzen de, eta marke dozu. Besti ondo dau, solzionez. Eta, bueno, a ver. Dato kurioso bat, a ver. Zuze gaitzi zoaz disfrazeta. Bueno, no gaitzi zoaz disfrazeta zu. Egot esan, amairu urte gonda baltatzen gure mendatako dani jauregi.
Eta beti bajatzen da goitxi bera horretan, eta beti bajatzen, urtero diferente ezberdinegaz. Eta justo, gau ingortien ez da etorri, esan dut, ni bajatzen dut eta bera izan ez. Baina, segaitzik ez da etorri? Atrampeta hor da, no izi da, esan dago gandia. Bai, markatu. Animo! Bueno, ikusi dutena gaitxik, goizien, Andramaniko abadie peinkatu duzen goitxiberako nino martxan dau. Funtzione deu, urberekete momentuz, funtzione deu. Expliquen mi daure bai. Jendik ikuste ez dira esan dugu, ostras, golpi badekon burutik hartzen dugu, golpia. Ez pentseu, ze honek errubedak atzekoak, dauzenge derrapetan joten. Derrapetan, orduen. Hogin golpetik emote duzen akolan erdi eurrez, beti ziteni albo zeberetzi, oza, sorbaldi gazkote zubaia buruega zinozez. Batzuk duaz ganako, jarinegaz, ondo protegiutegoaz. Baina berez, ez da izeten hain peligrosoa gure eurretik erati, kasu honetan, Eta, klaro, esan zuten moden, datarre zoazelez, derrapetan zoazelez, gorputze be, honek eguitzen deu, lijazko papeloatu gitzen deu tableroak, baieran da guzti be gorputze, laban itzen deu tableroak garen. Orden, honek imitzen die, kaderie fijo joateko hortxe. Bai? Jo. Eta hemen dau txasiz, Ikus dezu momen, hau hemen frenetan deu, eta honek hemen. Bizikleta baten frenoen normalak, Ez deu bierkizio frenetako. Eta honek errubedak lehen, ukitzen dien egi bakarik hemen, baina doble bitxezien. Problema asko emote bazan, eta Jon Astuik, kompresio bat, soluzio bat, fabrikantieri, era ege pasantie. Honegaz pretinaz egi doa, leku batetik bestera. Bizikletin orkinen guen, alde biztatiko batut eta ez batetik. Orduen errubelik, ez da bilidek izan gondetza. Ez da apurtzen hain ez. Baina, kalen da guztibe, geuze pasan dira. Eta hau, marki izan gune, da, menazpizen deko zen tornilloak, pisuegaz oizer rozera jonda, eta apurtin du. Hau da, pista de frenadoa, errueda baten jantak izan bazen guden, eta besti nengo toeto, errueda da zamen, eta tak, hamen frena. Eta hau da begingari doan. Hamen frenon kabli eta ez teko beste misterizet, oso sentillo da. Eta Europako kanperantan dau kategori betonena. Honek ez dakiz €100 euro balizote duzen. Azteko ikesten dori, igual ez da auxiliorik errezena konduzuteko, baina gure honak ibili, pneumatikak itxerik azkeneko paserina, bai. Bigarrena ekaino horretu. Honaino, guzteko velozioen mantenua beste urte batzuk resentileko Pedro Ana Santano. Hau aldriak itxinez bete da, geriz bitxu da, eta ez da apurta torte. Oso ondo neskato! Oso ondo! Oso ondo! Epa! Darre apure deu, ya ondo badauetana. Seguido, venga. Albeste de tromboa, venga. Venga, seguido, contos. Oso ondo Iker. Venga, sagatu bezikari. Horioketa, venga. Hemen freno zenako bai, hemen freno bestaitz. Venga, tiretu. Vale. Piloto suicidan urreko biladan dice, ojo, realmente esto también duele. Horioketa. Honekak goitxura minikak gozoa baina. Haien hori elizako txilarien, velozia asko batzen dugu, eta geramen aldatak zenaren estado impulso hartzeko korrika bendire. Opa! Venga.
Oso ondo. Hau da, speedrun. Leheneneko markan esaten nuen, gauz batzuekin apurek esko kuliz erruenekan eta gauz batzuekin errueneko mazkoa utzien. Hau da, triple bat, zera ditzen dauzkona, hau. Komisarias, oso ondo. Haren ez dugu ditzen arreztatu. Saludos. ¡Opa! ¡Oso! A ver, entonces a mí me gusta que esto quede. Naturalmente estallaron a red. No mola. A ver, se va. Vamos ya, estoy luchando dos. Vamos este luch bat. Pensate que vamos a ir incluso de patinadora. Vamos a este bat. Ahorita vez que la pasada más. Venga, se está mi panca carrera de nada, no que te vas a ver no se la da. Eso no. Todo este bat, eso no. Arroz de bat, oso ondo. Gato beste bat. Gato beste batzuk, oso ondo. Txitxin da, eskuiterran errudatu zeu. Haupa gotza, oso ondo. Vale, suspensiñako ikusi, zuan dekorrez jade beste bat. Eta horrien, eta bat. Eta, este bat, Epa! Eta ez gaiti baita. Eta esatatzen aben, oso ondo. Oso ondo. Gato beste bat, oso ondo. Han dau zelula bat, eta horrek oso ondo. Amaina gato beste bat. Oso ondo. Gato beste bat. Oso ondo. Gato beste batzuk. Opa! Gato beste bat. Arana. Oso ondo. Gato beste bat. Opa! Es un buen premio en la armada que se artista. Parece que la coña vive. Pasando. €1. Hasta este va. Venga. Este va. Vale, andar este va. Oso ondo. Gorka Márquez y su pareja Mari. Hostia, txorizo batek esazte, udaletxien aurton, Gator bat, azpirutxu bat, profesio pasean doan.
Gonzalo bat, aunque sea, joder, eso es el partido acá, bueno. Talabero bat, hombre, azkenengo pasadiata! Oso ondo! Azkenengo pasada, Talabero bat, mesedez! Ondoketa! De Barrera ganen datoz! Oso ondo! Epa! Oso ondo! Ai, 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 ai. Epa, epa! Venga, estamos en el 6, venga, seguido. Talabero, venga, venga, venga. Venga, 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 venga. Ahora qué tal. Ahí está Julio. Vale, todo correcto, como tú, listo. Ostras, así dato suicida. Eta hemen, ez da ikusten, baina hemen, bere partean guztien desilatik. Demostración. Venga, trapea Julio, oso ondo. Mucho, hori apeta, hori antes, hori dute. Hori ne, inizietetik apuriko goitze. Bat, horrezte bat. Pasona, hori apeta, hori, Ruben Aritxe. Tercera vertida. Bueno. Encima entonces salió público que va a tener que entrar. Vale. ¡Epa! Eso es eso, ¡opa! Para por el ciudad. A ver cómo se público de la zona. Para por el ciudad. Oso hondo. Venga, Carlitos, tráigalo, Carlitos, venga, Carlitos, ánimo. Oso hondo. Te espero con Van. Empezando el chupinamén. Talabero va, venga, oso hondo. Ahora por este va. ¿Cuánto tiempo se continúa con la primera vez? Empezamos bien. ¡Opa! Oso hondo. ¡Opa, opa! ¡Venga, Oso hondo, bueno. Antes de crear. La gente que suelta una retraso. Ese no se da. Ese también. Ahí se va. Vaya puta.
dispara, zaintzen diganekoak. Oso, beste batzuk. Vamos a ver, gatito, salto con la tira, ¿verdad? Corre el justo, así es una tira para que lo que gana con la bomba, no tiene que ser. ¡Ay! Sonó. Oso. Dos. Por el cual, bueno, a ver. Listo. Por el cual. Bueno, rodamentuko asko gara, bale, txikizekaz. A ber, arazo tekniko bat ukingu eta eskilari esteko gu. Osa, lotunde dago bridakin. Badeko nonok kuter bat edo kutsillo bat edo, bridak soltetatzaguz, eskilari nigi eta listo. Hirugarren rodamentuetan, trokamerakoak, Euken Bilbao Elorrieta eta Isei Martinez. Vale, va. A ver, bikote, ondaos. Ostra, a ber, ospatu den azteko, ja, goizde, ez da, hori, eta bernara joan zen edo, zer. A ver, bigarrenak. Vale, eukeren amanto, oi, ez da ez nugu, Vale. Vale, bueno, izekoa. Bueno, ba, txalo bero bat izekoari bai, Vale. Bueno, arazo teknikoa dira, vale, oso ondo. Itxerain, gero podiumeko argazkideko geratu inbizu. Ez da, itxatxetan baratu biguz, osake. Bueno, vale. Bigarnak, Oizpe, Jon Moreno eta Jon Urenabuena. Bueno, gero podio karraziatuko, geratu bortxegatzen, bai. Eta lehenengoak, Daniel Iriondo eta Daniel Aritz Santamaria, Zubimendi. Vale, bizak edo, vale, iru konti. Vale. Vale, va. Bueno, a ver, ba, izeko atorriko de barriros. A ver, Euken eta Isei ez datoz? Ba, izekoa barriro, izekoa non geratu de? Hala, ba. Venga, ba. Venga, txalo bera, romantizkoari. Kategori tradizionala, ez dizela galdu sekule. Bueno, listo. Eskerrik asko. Levante. Ondo paseo. Bueno, guretan lakakaz. Ia ongotan dana dauzen podioan, a ver.
Gorostikoak Maili Gutierrez, 2 minutu 14. Bueno, bigarna, Gorka Márquez. Bueno, vale, venga. Eta lehenengoak, Orkatz Perez. Pneumatikatan, Fundo Racing Team, Gaizka Barrena eta Iker Lagruz. Pneumatikaten egarnak, haupa bikote. Ondo, gelditxo ametxe mesedez, bigarrantzako, Engain Aurreko Etxea eta Inar Altuna. Apa, bikote. Eta lehenengoak, Trokaberakoa, Aitor Etxebarria eta Alice Etxebarria. Orduen, kala, hemen falta die, Koldo Betanzos eta Urko Lekerika. Eta Urko, bai. Bueno. Bueno, servizio eta bakaz teknikoa, ni hemen agertzen dara liguten egonaz, parkatu. Bueno, Speed Trike. Eta bihurtan emote ez da ikusti ez, a ver. Hirugarna Jorge el Menokal. Bueno, vale. Hirugarna Eder Zabala. Vale. Bigarna Jaime Gómez. Hirugarna, lehenengoa, parkatu, Jon Sabate. Txalo bat eureri. Parkatu, atzarro dametutan behitz hartu gonda. Hirugarna izen da Aimar Goitia eta Usue Markuerkiaga. Horrek izen hirugarnak. Bigarnak izen die Jon Moreno eta Jon Urrenabuena. Eta lehenengoak izen die Daniel Iriondo eta Daniel Etarit Santa Maria Zubimeña. Horrek ez digan ondo momentu. Ignar Arrien. Ignar. Bigarna Aitor Viñas. Etxar, podi gaitzeko. Nina, podi gaitzeko. Aitor Viñas. Eta lehenengoa, Carlos Javier Solís. Hau izen da fibra karbonosko hori karkasa doktori dukin duena. Kaskoa jugola daroa. Eki Urrutzua eta Neko Rementeria. Sois ona?
Vale, eta lehenengoa, bigarrena izen da, Arana Fillona eta Kepa Urresti. Koño, vecino. Zondo. Prebillo ma barrezoak elitzen gana, posteraz. Eta lehenengoak, bueno, gitxinez pilotak ez dugu comienzo hemen da kolobetazos, eta zerekerik alzasko etxea. Bueno, saldo bera bat, irabazlegi, etxekoa, ezin geratu dene provinzioak eta. Bueno, da geniala. Eta genialeko irabazliek, Ekaina Aurreko Etxea eta Inar Altuna. Ekaina Aurreko Etxea, Inar Altuna. Bueno, salo bat, irabazle absolutuari mesedez. Artongo irabazle. Oso ondo. Bueno, honen beste zauzei izen dana. Parkatu abe problema tengo ukingo zuenak zabitza baratzerakoan, cosas del directo, sentitzeok. Eta bueno, eskerik asko etortzearren, eskerik asko gaur egondan eguzkizega salan da guzti bekuneta betetearren, antolatzaileri, trokamerakoari, udaletxeri, federaziokoari, danari, bale? Mila esker danari bezaka bat eta datorren urte